Kaixo, Gaur jingelen inguruan hitz egingo dugu. Jingelak publizitatean erabiltzen diren abesti edo musika itsaskorrak dira. Lehenengo adibidea McDonald'sen musika esaldi soil bat da, baina ereserki global bihurtu zen eta gaur egun mundu guztian da ezaguna. Bigarren adibidea Antiusizona markaren publizitate single laburra. Abesti laburra izan arren oso itsaskorra da. Hirugarren eta azken adibidea Nor pentsatuko ban osagai zerrenda bateko lako arrakastuko bala, baina Nociak lortu zuen eta lortu zuen guztion buruetan sartzea abesti hau. Beste adibideren batekin gogoratzen bazarete idatzi iruzkinetan. Hurrengora arte!